Bideo honetan, zure webguneko datu interesgarrienak GA4an nola ikusi ikasiko dugu. GA4 edo laburtu gabe Google Analytics 4 analisi tresna indartsu bat da. Zure webguneko audientziari buruzko informazio baliotsua ematen duena. Lehen, Universal Analytics gisa ezagutzen genuen eta 2023ko uztailean funtzionatzeari utzi zion. Orain, Google Analytics 4 deitzen da. Tresna horri esker, datu interesgarri asko azter ditzakegu eta horiek erabaki hobeak hartzen eta gure enpresa birbideratzen lagunduko digute, publikoarentzat egokiagoa izan dadin. Orain, nola egin eta zer datu ikus ditzakegun ikusiko dugu. Ezer baino lehen, kontu bat sortu beharko genuke Google Analyticsen ez badugu. Sortu ondoren, aurrean daukagun panel nagusia biztaratu ahal izango dugu. Baina gu, txostenak edo informes atalera joango gara zuzenean, ezkerreko menu zabalgarrian. Hemen, txosten panoramiko bat ikusiko dugu, datu interesgarrienekin. Txosten hau gehien interesatzen zaigunaren arabera pertsonaliza daiteke. Hemen goian, eskuinaldeko arkatzean klik egiten badugu, panel bat irekiko zaigu. Bertan, hemen biztaratzen ditugun panel guztiak gehi eta ken ditzakegu datu interesgarrienekin. Erabiltzaile berriak, kanalen taldeen araberako saioak, herrialdearen araberakoak eta bar. Orain atzera egingo dugu eta txostenak edo informes atalaren barruan eskurapenei buruzko datuak ikusiko ditugu. Zehazki, erabiltzaileen eskurapenari buruzkoak. Hemen ikus dezakegu erabiltzaileak nola iritsi diren gure webgunera. Organikoki, zuzenean, bideratuta. Horrek esan nahi du beste horri edo esteka batzuetatik iritsi direla. Ez gaituztela zuzenean Googleen bilatu. Posta elektronikoz, sareen bidez eta bar. Eta hainbat zutabe aurkituko ditugu erabiltzaile guztien datuekin, erabiltzaile berrien datuekin, ohikoekin, erabiltzaile bakoitzaren batez besteko interakzio denborarekin, erabiltzaile bakoitzeko interakzio saioekin eta gertaera kopuruarekin. Kasu horretan, gertaera hauek izan daitezke. Klik bat, lehen bisita bat, saio bat irekitzea, scroll egitea, neurtu nahi duguna hauta dezakegu. Era berean, garrantzitsua da jakitea goian, eskuinaldean, data ikusten duzuen lekuan, aukera bat dagoela interesatzen zaizun data tartea adierazteko, eta aldatu egin daitekeela, une desberdinetan izandako datuak ikusteko. Horrela, zehatz-mehatz, jakin dezakegu datu horiek azken urtekoak, azken hiruhilekokoak edo azken hilabetekoak diren, interesatzen zaigunaren arabera. Orain, ezkerreko menura itzuliko gara, eta elkarrekintza edo interakzion atalera joango gara. Zabaldu eta orriak eta pantailak edo paginasi pantailaz aukeratuko dugu. Aukera honetan, hemendik jaisten bagara, gure webgunean gehien bisitatu diren orriak ikus ditzakegu. Horietako bakoitzaren bisita kopurua erabiltzaile bakoitzeko, batez besteko interakzio denbora, baita erabiltzaile bakoitzeko ere, berriz ere gertaera kopurua eta halakorik egongo balitz diru sarreren guztizkoa ere ikus genezake. Orain, erabiltzaileen atributuak edo atributos de usuario atalean zabaldu eta gero, xehetasun demografikoak o detalles demográficos sakatuko dugu. Eta hemen, ikusten duzuenez, datu interesgarriak ikusiko ditugu. Hala nola gure erabiltzaileen herrialdea, saioekin izandako interakzioak egunekoetan, erabiltzaile bakoitzeko batez besteko interakzio denbora, gertaera kopurua eta bar. Audientziara edo audientziaz jotzen badugu, erabiltzaileen atributuen barruan, erabiltzaile guztien, erabiltzaile berrien, saioen, saioko bisiten eta saioaren batez besteko iraupenaren laburpen txiki bat ere izango dugu. Azken ohar gisa, eta aurkitzen ez dugun daturen bat atera nahi izango bagenu, goiko eskuinaldeko ikonoetan halako estatistika barra batzuk daude. Izartxoekin hots GA4aren adimen artifiziala. Zabaldu eta klik egiten badugu,
Ikusiko duzue interesgarriak izan daitezkeen datuei buruzko zenbait aukera eta galdera mota ematen dizkigula. Aurrez definituak, haietara zuzenean iristeko eta denborarik ez galtzeko jorratu dugun menu zabalgarrian. Horrekin, gure webguneari eta bertara iristen diren erabiltzaileei buruz, GA lauan aurki ditzakegun datuen ikuspegi erraz bat izan dezakegu.